bine bat osaldamendua eta etxealdiko urbanizazioa martxan eukita, martxan aurriatu du, ditu horreko faktoreko da. Kontu ematea, aspaldi honetan, horrein esaten baietan, puntua ere kontu emate bada, kontu lotuta, eta kasu honetan horrein bezikoaren lotutakoak, horretan. Hemen ez da gutxi esateko, hemen baitan dago gaudela, hogeita hamarreko municipio gaudela dela, eta horren buruan, ziruneko darretan xoa eta entropolitatea da, ekita bilodaketak sortzen ditzen dute. Zerbait, bukatzeko, horrekora pasako gara, eta eskonetan, beste kontu bat, 2024ko Euskadi planean aurre ikusten zen, ekin zen jarraipen bat egitean. Horre, ikusten da zuten bezala, duela urtebete gehiago, bezko honen Udal Batzari 2024ko euskalizazio plana zein zen, plan horretan jasotzen ziren, hainbat zehazki behatzi neurri zuten zaie, orduanaren jarduna hobetzeko, eta jasotzen plan talde horretan ikusten duzue, zein da beharko neurri horien egoera, sematologizko sistema baten bidez, eta ikusten duzuen bezala. Neurri, esaten dugu, neurri hauen ere izaerak dimentsio ezberdineko neurriak direla, beraz, batzuk jada amaituta dauden, eta konplexutasun handiagoa duten neurriek dute jadanik horri begirako lantaldeak martxan, izan badute, begirako neurriak zurtzuntzeko, lan hasita orduan, esan da hasita, beste batzuk jada jarriak garapen maila ezberdinekin, beste batzuk amaitutan, eta hor badago oraindik mundu ez zaion batu, eta gaur kontrakontuan eta hor neurriak eta egia hortan pertsonai begiratzen hasi garenen, momentu honetan ere diruzaina ekonomikoak horregunatean edo, diruzaina nintzaigu, eta beraz, neurri honik, zentzea eskakosatu egingo da, neurri honi baten, diruzainaren martxaren ondorioz, eta osora, esan bezala egin planaren, garapena. Malagon lagunaren bat, zenturen batean esakontu nahi bezuen, informazioa behin nahi da. Dengo puntuan den, lotuta, ekonomiak gaurko fiskalizazio plan ikusiko ziren neurrien garapenak aritu da, eta orain 2025ko fiskalizazio planari ekingo diogu, eta horretarako gozaren, eman duzu, esplikatzeko zeintzuk izango diren, oraingo asteetan, plan honen baitan egingo ditugu, gobernuaren amaieran laburbilduta daude, kronograma batean jaso, eta zuntu diren urratxo horiek, Baina puntuan ikusten da pixka bat, plan baten maizatzen da, orten ikintzak ondo dispatzen dira, eta horrein beste puntu horretan, hasiera bateko, bia ezartzen du, pixka bat zehaztu behar direla, zehaztartuko da, fiskalizatzen danean, eta pixka bat kontan, udalaren egitura eta jarduera, finantzak kontabilidadea eta aurrekontuak, eta hausterutak eta hauen kontuan maila aztertzen dira. Egiten da azterketa horretatik, larritasun maila bat ematen zaie, larritasun handia eta txikia, gero habilidade bat, hori gertatzeko habilidade handia eta txikia, eta kontrolean duela ditu eraginkortasuneko kontrolik dagoela, edo kontrolik izan garen programa dela, edo kontrola automatizatu dagoela.
azkenean guzti horren puntuazioetik ateratzen da, lehentasun eskala bat, puntuazioaren arabera, eta hori dira aztertzen. Horreko eskala altuetan dutenak, izan sartutia, eta bere ikuste nolako herriaren, hor guzti aplikatuta, ze prozedura, ze espediente, edo ze komunitatekin lotuta duguna sartuko da. Urte amaieran, ekarriko genukeela osoko bilkurara, 2008ko fiskalizazio plana da. Antzemango balitz, urtelako arriskude bat, horiek saihesteko, honek, jarri beharreko neurriak, jasoko dituzten ekintza plan bat, eta hogeiko ekitaldiari dago bete. Ikusten dut azkenean hau gala, jarduera berri bat udalean, urtero, kontu hartzaileak egingo hasi ginen, eta honek, nostean ere, ikamodu jarraipena, eta jarduera berri bat, esan bezala, kontraktariari dagokio egin horretatik, udalaren jardunak, eskaren dagoeneko, beraz, hor bestelako gari, hau behar zenioten, kasu honetan, dira ordenantza fiskalen inguruko aldaketara, kasu honetan, ideologiko ikastaroei dagokio. Fiskal kontestuko hartzeko, aldaketa hauekin 2022an hasi ziren, udaleko jarduera fisiko eta sailak proposatu zuen 2022an nolabaiteko ikastaroen ez zuen desajuste hori bateratzea, eta 2022an izan 2022-2027 arteko plan bat, bere xerria izan dutana, bateratzen progresioa egotea, gezioa, bai ikastaroan gezioa. Beti ere, KPI-aren goera bai, aurre ikusita bai. Ez urte honatzen dugea, gaur den 2022ko, osa 2026ko hirugarren urteko aldaketa onartzea proposatzen da. Bai, ikastaro hauek, bai, inbretako ikastaroa, bai, inbretua, gezioak bateratzea da asmoa, bai, urrian, bai, inbretan, bai. Eta esan bezala hirugarren urteko aldaketa onartzea proposatzen da, baina baita ere ikastaroen artean ikusi da berrikuntza egiteko aukera dagoela eta ikastaro berri batzuk zerrendan gehitzea ere proposatzen da. Horien artean eskei, hoki deitzen da beste ikastaroan, koordinazioa egindarian atletikuna, emakumezko dutako oinarrizko indarren entrenamendua eta entrenamendu funtzioa. Beraz, gaia hau antolaketa batzordetik diktaminatuta dator, antolaketa batzordea proposatzen dio udal batzai, bi aldaketa hori onartzea. Batetik ikastaroetako prezioak eguneratzea, eta bestetik prezio publiko berriak sortzea ikastaro berrientzat, hori aipaturiko ikastaro berri. Urtetara pasako behar, zumantza fiskalien aldaketen alde. Amerikako borduareko, ondorioz, hau segurtu da, territorio fiskalen, udal jarrera ikustateko prezio publikoak agertzen dituen egunaren arabera. Betera zudaren puntuan, pasazetan ere, hortarik nagorio denetan, eskabaz bada, guritzanek egitako sosten bada, batzordean hori aditu ginen honen ikuban, asparitzeko den asmo bat gauzatzea ekarri dut, eta funitxean da, aurrez deklaratu ditugun horiek eta iara kobratu ezinezko deklaratu ditugun horiek, kontablekin nolabait handu. Xate hori da emaitza, igual gortak, aipatu igual txostenean jasotzen dana, irizpide erabili ditugun nolabait horiek handuratzeko, eta
Hori da, dirutan egin da zuzera da, autorretatu edo betzela, batez ere oso zaintzat edo korretintzat ote dituguna urtero likidazio egiten dugunean, beti pilatzen dituan kopuru bat izatela, beti saritzen dugu, egiten da zuzera, zuzeko egoera, horrekin nola era responsable premiera departamentua, egiten ikartutu, egin ditu dago, eta pixka bat hasi ginen errexinetik, bajak ematen diela, likidatuta daude enpresak, ja, 60-30 enpresak zorrakatik hasita, errexinak dielako, failin edo korrekzio eta gozaketa bat egin zuen, eta bakatzu ez zerrenda, txostenean, bi haulikan edo likidatuta dagoen enpresa, eta hiltorrak, gero eroski dute badago, horrekoa, gotaren hiltorra xetasunan eratzen dena, eta hemen proposatzen dena zaitzuena da, batea horretia, betiko bajan batek, edo diakonta hori erretikaren eskubide horiek, esan dira hauek enpresak egin da, berez hori suma fisikoekin ere egin beharko dutareke, egin zaitasun hori dago, Kontroleko dudan, nagoen zangulatik, nabiak, zurtetara pasatu da, urratu nahi den eskubideen bajako onartzea, demandari. Amaitu elektroniko, ondorioz, aurrezuen dira, urrazenak dire eskubideen bajako. Ondorioa, nago jarri du, Danetaren aldatzea da, konbore, arautzen dituen artikulua aukera izateke, horretaratu egitzetik sekunduko izan. Uztailaren 28ko Uztailaren 28ko Zerrengeretuaren zaintza eta urraren zentzak dugunaren luzapena eta aldaketa onartuzian, eta orain amasigastea eta nire zitzatea pasatan buruzutasun baino. Honen baitan, jaiotza adopzioen buruko zaintza eta harrera kasuetarako baimenak egokitzen dira, Europako betuna praktikaz, familien gabezean eta logizitza eta familia izatearen bazera garritasunean. Haren berriak, jaiotza eta algaren zentrako mandima hiru asko gehiago gustatzen du. Guraso bakoitzaren eta eskualdatzean dena. Horrek adopzioen buruzako zaintza eta harrera kasuei ere egin du. Hitzarmenean jasotaren dukana egiteratzea gaurkoan helburu. Orduan, negoziaketa mailan pasa genuen eta horrek izan 21 asteko baimena. Azken finean, arautegia txertatua gaur egungo hitzarmenean, txertatua bilatu gara. Orduan, izalpen bat, Zalpen behar, zutara pasatu behar, lan izanena aldatzearen alde. Hamel egota dugu, beraz, hau abezen horren da, izanena eta aldatzearen. Eta azkeneko puntuak, izarmena, hori bat. Bueno, hau debatkotak ikusten datuko da, gure urteperri, izarmen handia baina orduan garbiteria ikudan osatzen dugu. Esto da gara, eta hori, eta oso dugu. Beraz, orain da partikula da, izarmen egina, baina, badakizu bezala, kuliatzun, duten hori kamertaren puntuko egin martxuan, kapitaneko batzaren nagusian ere komanturatu behar zuen sarrera, eta herri batik izanik, eta okiguna da, berriro
Lankidetzarako esparru hitzarmen hau berritzea kide berri bat daukalako. Funtsean hitzarmena bere horretan berdina da, aldundia juridikoa, ekonomikoa, aplikazioak, infrastrukturak nola prestatu, ordainketak, guzti hori arautzen du hitzarmena da, eta jarraitu batzordea, bere indarraldia, justiziatu betena da, eta fundamenta bakarra da, lehen hirugarrekin da, eta orain laugarren da, hori hartu sartu dugu. Idazkariaren txostena daude, eta gaurkoak artikuluan pixkat horixe da, eta kulturezkoki uztarpen Ese discriminaren zatua da, pertsuan ez dugu samanen da kultura egitea, eta beraz, hori dutela jarraizu eta kontra oso. Cuando orain zuzenian dutxetan emandu esasmo da, itzarmena berritzearen alde, bere politiko doa kontra, beraz, onartzen da, garrilanean zeletzago ezeleri, bere udal ziren egin kargueran karguen, arabide politikoa erretzeko hitzarmena. Azken puntuan, eskaerak eta galderak, hemen txertatuko